Duela 5 urte burutu genuen greba orokorrean, pentsiodunen mugimenduarekin elkarlanean, langileok hainbat aldarrikapen jarri genituen mahai gainean. Tartean, gutxieneko pentsioa eta gutxieneko soldata. Erabat elkar loturik dauden bi aldarrikapen dira. Soldata duinik gabe, ez baitago pentsio duinik. Gaur, handi 5 urtera, agendaren erdigunean jarri ditugu bi aldarrikapenok. Pentsiodunok 1.000 sinadura bildu ditugu, pentsioak egungo gutxieneko soldatarekin parekatzeko. Eta Euskal Gehiengo Sindikalak martxan du, Hego Euskal Herriko errealitate sozioekonomikora egokitutako gutxieneko soldata baten aldeko dinamika. Denok aldarrikapenokin bat egiteko garaia da. Euskal Herrian aberastasunaren banaketan, pobreziaren eta prekarietatearen aurkako borrokan eta burujabetzan aurrera egiteko unea. Horregatik, apirilaren 5ean Hego Euskal Herriko hiriburuak jendez beteko ditugu. Eta Euskal Langileriari ere bertara joateko deia egiten diegu. Pentsio eta soldata duinak hemen eta denontzat.